Zatozte, Hortxe, jarri hor bandera ondo. Bueno, sartu. Eseri lasai, zatozte. Pasa barrura. Badak izuten un eseri behar zuten. Hori da, bai, ezta? Ederra. Bueno, onge etorri Irukote, onge etorri Jon, Iker, Alain, banderatik hasiko gara, ezta? Asteburuan lortutako bandera ederra agian gogorra. Iker, zurekin hasiko naiz, entrenatzailetik hasiko naiz. Nola bizi izan zenuten olatu jasa hori? Tentsinue egune be kaotiku zan, bertara heldu eta han ikusi nagoen olako haize boladak eta olatu izan du. Niki dudeko kintzote, igual bertan bera josiko zala estropada, baina, bueno, ja erabaki izan nien ingo zala, trainiru ondo preparatu, mutieri azkeneko txarla eman, da venga, gerrara. Egia da bai, zalantzak izan ziren, azken momentura arte estropada egingo ote zen bai edo ez, eta hitz batek, baino, irudi batek gehiago balio baitu 1000 hitzak baino, ikus ditzagun irudiak, Euskadiko txapelketa. Hau da, gure kirolarien meritu horrelako baldintzetan hemen jardutea ikaragarria da. Erne orain Bermeok zirbenari bost. Mira, Mikel Berriore, 3 arraunlari. Horreko 3-ak. Bermeok orain duen abantaila iruditzen zait erabakigarria dela, 25 segundo asko dira. Bermeo, hortxe da! Bermeo! Bai! 23 eta 28. Urrea eta ikurrina Urdaibairentzat. Zugarria benetan, haze gora berak. Jon, horrelakotan, zuloan zauden momentuan, zer sentitzen da? Zu esan dezuna zuloan. Zapaltzen segi behar, olatu gaina itxo eta aldan azkarrena bueltatzeko. Hortxe, borroka handi izan zenuten Zierbenarekin, Alain, nola bizi izan zenuten zuek hori barrutik, ze egun hortan edozer gauza gertatu ziteken? Bai, holan da pixkat, ez. Egun horiek dira, normalen galdetzen mazu jendeak, o disfrutatzen du pila bat, o alderantziz, ez. Izan da gaur bat, eta ez du disfrutatu izan, ez. Gure kasuan, ez genunkan referentzi bat ere Zierbenakin, ez genekin aurretik, atzetik, momentu baten bai izan zigun Ikerrek aurretik, baina, horreztak segundo bat o minuto bat da, orduan guretzako referentzia esara. Eta amaitu genduenean, oso polita izan zen, ze nahiz ez jakin zein gendun, parriak eta ikusten zian, disfrutatu genuen guztiakin. Eta gero momentu baten, aitibeko etorri zin, galdetu genuen, hor ja zazun nien, lehenak eta irazi dezue, hor ja izan zen, despago da. Iker, zuek zineten favorito nagusiak, baina agian itxaso txarrarekin traineroen arteko maila hori pixka bat berdindu egiten da, ala ez du alako eraginik? Zalantzan, beti zauze zalantzan. Itxasua bareago dauenien, horre ez dira goten gora berak. Bai, holako itxasugaz, ura sartu, ero sozer puskatu, eske guri be, errauna puskatu genuen, ura be sartu zan. Bai, trainurue oso ondo zan preparatuta, eta nik uste dut bombakin, eta gero arraunlarizek, holako arraunlarekin errezaue da. Eta, zer esango dugu, patroia artiste bata, eta holako momentutan ikusten da, nahiz da momento kaotikoa izan, buru hotza mantendu genuen, eta horregaitzik atara genuen holako tarte zabala. Realmente ez gara Zierbena baino 30 segundo harinago, ero Hondarribi baino minutu bat harinago, baino holako kondizioetan, hoberenak moldatu ginenak gu izan ginen. Jon, arraun hautsiak izan ziren, Ikerrek esan du, ezta? Zuek hautsi zenuten, Donostiarrak ere bai, arraun lagunak ere bai, gora, bera, kolpeak. Hau izan da demoraldia hasi aurreko estropadarik gogorrena, zuentzat? Noski, ez. Olako baldintzetan hainbeste urte kontuten egitere, ez oso gutxiken lehiagoea olako egunetan eta itxezu oso exigente zeuen, eta gaina nola demoraldi hasieri izan zenez, danok pixkat prestau gabe heldu ginen eta topa guen unagin sorpresan, ez da? Baina jakin izan genuen altzan ondona moldatzen, lehen Ikerrek esan du moguen, bombak eta bar, eta altzien neurri danak hartu, eta zorionez irabazteko gai izan ginen eta posesoratzen. Eta hor irudiak ikusten ari ginen, eta Alain agian zuk azalduko diguztu hobeto, kanpotik ikusita harrigarria egiten da, ez da? Arrauna puskatuta ere, arraunean segitu beharra. Hori zergatik da?
Bai, bueno, ez dakit oberena hori izan, nik hori egingo nukeen, baina, bueno, nik uste dela taldea bizkat animatzeko, eta, bueno, gero askotan inertzi horiek direnak, gorputzak atze aurre inertzi horiek, bueno, inertzi horiek ez falseatzeko, eta deno batera juteko, batez ere inertzi horiek mantentzeko. Iker, zu buruarekin baietz egiten zenuen, zuk entrenatzaile bezala, nahiko zenuke zure arraunlari batek arraunik gabe ere arraunean jarraitza, edo zein izateke gomendioa? Oberena uretara botatie. Baina hori ezin da, ezta? Orain ezin da. Orain dela 10 urtetik atzera, bai. Orduen, ja barruen junezkero, nik uste dut arraunek egin daben momentu hori, oberena dela. Bueno, patroia ere aipatu duzue, Jon zuek patroi ona daukazue, olatuak hartzen, benetan bikain moldatu zen. Bai. Eta olako egunetan, olakoetan ikustea bere habilidade hori batik bat. Bilboko errekan, danok segundu baten gora beran gaudenien, bai, baina bereziki olako egunetan nabarmentza. Eta gu molda guenien kanpoa bultze egiteko, eta gero barrureka beha izen zen, ontzixe nola baita izateko txofertzeko, eta egan etorri ginen. Aurkariak nola ikusi zen dituzten, Alain? Bueno, ne bizkat uste de todo onzala, ez? Azkenean bizkalean esan dutena, ez? Egun horietan izan da txuri beltza, ez? Batzuk azertatzen dute, eta beste batzuk, suertegatik edo ez diotalako hain preparatua, edo ez da izaten eguna, ez? Orduan nik ikusi duen bizkat de todo. Egia da, hau situazio ez da lagoiko situazio bat, ez da goiko estropada bat, orduan nik uste dut ez da referentzi hon bat urrengo estropada begira. Kontua kontu igandekoa dagoeneko iragana da, bandera hemen dago, hori bai, ondo gordeta dago, baina hori iragana da, eta orain demoraldi guztia duzue aurretik Iker, eta ze erronka jarri dizkiozue zuen buruari? Gerotaz, maia gerota gora due, orain dakogu, oraingo asteburuen estatuko txapelketa, Donostin, hori irabazti guretzako oso importante izango da, ze azkanien Bizkaikue, Euskadikue eta estatukue irabaztie, hauza oso importantea da, eta gero teka liga dakogu horia tejoka, eta gura asmo izango da, irabaztie, berriro, baina bakigu oso gaz dagoela, urtero arraulari zepeia sartzen duez, naizta kristolako kalidai euki, eta honek motibatie hor dau nire lana. Hor, eurek egiten dabe lan guztize, baina honek motibatie, basta bape errezabe bai. Baina horrek barruen badakizie zer egin behar daben irabazteko, zer elako peaji ordaindu behar daben, eta nik aurten ikusten dutez, inoizkorik hobien. Motivazioa aipatu du Ikerrek, Jon, motivazio ona izango litzateke estatukoa irabaztea, baina Donostian irabazteak baduka beti beste puntu bat, ezta? Leku txarri ez da irabazteko, hori lehenengo eta behin hori egot ezateko, baina bai, Donosti dana diogu, zen motibatik leku berezio da. Eta Bizkaiko, Euskadiko eta estatuko irurek hileran irabaztie, palmarezeako eta bitrinako oso dotori izango zen, eta dudik gabe horren bileko gela. Eta, Alain, askotan egiten zaizu arraunlariei galdera hori, ezta? Denboraldia astera doanean, aukeratu beharko bazenute kontxa edo liga irabazi, nik beste modu batera galdetuko dizut. Iaz biak irabazi zerintuzten, aurten zuen burua prest ikusten duzue biak irabazteko? Prest irabazteko, nik uste dut danak daudela prest irabazteko, hori ez da arazoa. Nik uste dut badakagula taldea horri aurre egiteko eta behintzat disputatzeko bai liga, bai kontxa gero ikusi beharko da. Temporala aurrea joan ala denborala, nola kokatzen gehan. Orduan orain aukeratu bat, Alain, zein aukeratuko zenuke? Nik uste dut, aukeratzekotan, liga esango nizun, baina hausten dana. Azkenean ez da gauza bat aukeratzen dena, da gauza bat lortzen dena, eta denan bilakutezat, edo jausten dana, hori potziko da. Iker, iazko kontxako bandera zazpigarrena izan zen, okerrez palima gaude. Ze suposatzen du horrek, taldearentzat? Kristona. Nik uste dut urdaik egiten dauena azanioko 2 urtetan, kristolako meritu dakola. Naizta jenteak esan, beti dirugaz gabiltze zela, selezin ugari zela, guzkara presupuestorik handienak dakoiena teka ligan. Igual esango gara 4. edo 5. taldea. Eta Bermeora datorren arraunlarize kristolako meritu dako. Hamentako guondarrutar bat, askoitiar bat, egunero juti Bermeoraino, horrek kristolako meritu dako. Da gero ganera, demostratzen dabe urtero hor da biltzezela. Naizta dana irabazi,
nik uste dut azkeneko urte bitan dana irabazi dabela, eta hirugarren baten hor gabitzez, eta hori kristolako meritu dako. Eta bakigu, kanpotik askotan ez dela torten larroz askorik, baina nik nahi dut ametik rebindikatu urdabek egiten daben lana. Hemen lan asko egiten dugu, hemen koitxik ez da eser jausten, hemen dau lana eta lana. Eta, bai, talde ona egon dira Bermeon, aurten ere bai, baina irabazte bat egiten dauela eta hori ez dela esango bape erreza. Jon, eta zure uste zein da Urdaibairen urrezko aro honen sekretua? Nik uste kolektiboki sekuleko talde osatze dola. Bai hasi laguntzaileetatik garronlai, patroi, mediku, entrenatzaile, danok kolektibo indertu eta oso batute dagoen bat osatze dola, eta hortik datozela emaitzek eta lehen esan da bezala azaro erdirik hasi eta orduek zartzi. Azkenin kalidade handiko talde bat dela esango nuke eta motibo nagusitxek edo arrazoi nagusitxek gutxiek izango ziren. Aizue, orain jola txiki bat egingo dugu zuekin, guk egia esan ariketa fisiko pixkat egin nuen, gure mugak non dauden onartu egingo ditugu, eta ergometroa eta olako gauzak ez ditugu egingo. Baina, banderak irabazten zuek ohituta zaudetenez eta eskarmentua badukazuenez, bandera astintzaren ere arte bat denez. Orduan guk zuzenen irabazi egingo dugu. Guk, hori da, irabazi beraiek egin dute, guk astindu egingo dugu. Oso ongi. Guazen denok hemen jarriko gara hemen aurrean, eta zuek etorri hemen aurrean, hemen marra honetan jarriko gara, eta ikasi nahi dugu nola astintzen den bandera bat. Ean nola egiten den. Lehenek ala Lehenik zuk, erakutsi. Nik erakutziko zuet. Gu bazterra egiteko gara. Teknika bizkat, esko bat zentza bizkat. Eta gero ja, profesionalizateko, buelta. Hori. Horrekin ja, buelta. Horrekin ja, top. Hori. Eta batzutan buelta bat baino gehiago ere ematen dira? Hori da emozionaren. Hori izaten da bandera katiatzen den momentu. Ezta? Apa maialen. Gero zuek aukeratu ea nork egiten den hobeto. Apa maialen, Nork kontratatuko duzuen zuen bandera gastintzeko. Bai, ea. Horrela? Orain emozionatuko naiz? Iepa! Ona. Kontuz, Iker, arriskoen ikusten zaitut hor kopetetik gertu ikusten zaitut Iker. Hau da gozamena. Bandera bat astintzea, hau izugarria da, Dios! Haupa! Epa! Honez, Jose Baki. Hau izugarria da, Ona. Bueno, zeutziko dugu bere lekuan, bai. Bai, zebestela, hau da ume bati jostailu emate bat. Bai, uste baiet. Baina, Xabi, oso ondi ikusten zaitut, Euskal Herriko bandera astindu dugu, hori gauza handia da, Eta, Iker, zein kontratatuko duzu? A ver. Entzatek, zukiak Jose Baki eta apurueto hobi hau indauela, baina zube ondo indu duzu, Bai, zupetxatu nire lehen aldia, zela? Garo. Ikasteko asko daukadala. Azkar ikasten duzu gainera, ezta? Bueno, atxandak egin dezakegu, estropa asko dauzkagu aurretik, Hori da. Estropadak ederki asko dira. Aizu, eta hor ere, udara aurrera doan bezala, tensioa ere gehitzen joango da, ezta? Nekea ere pilatzen joango da, eta hor, traineruko elkar bizitzareik ez da askotan erraza izango. Ez, kanera, bueno, hau da betiko bezala. Gauzak ondo badu zen, alegra idadi duten da bestua izuen, eta, naizta tentsino asko egon, udara apuret laburra egiten da. Baina zure objektibotatik eta urrun basabiltzez, hor ja, egun orokotasun hori oso gogorra egiten da, baina arrauna olako da. Talde bat bagaran, onerako eta txarreko gara. Da, orduen, berak Jonek esan dago, dakon karakteristik eta honek bada hori. Danak ari zela talde bat, eta horregatik irabazten dugu horren beste gauza. Udan, beti egiten dugu gora berak. Da, behian zauzen nien talde hau da batun, eta momentu gorranetan, beti demostratu dugu Urdaibaiek aurre egiten dagoela, eta hor dugu. Kakue, bakigu egunero, ez dala esaten baperreza. Jon, urrengo estropada zein duzue, nun duzue? Donostin, datorren igandean estatuko txapelketia. Datorren igandean, oso ongi. Eta liga noiz hasiko da, Alain? 2 aste barru. 2 aste barru. Bueno, dena presta gorduan, ez da, Iker? Dena prest. Bai, ez da, dena prest, eta zuek ere prest daute, eta irrikiz, hasteko irrikitan pentsatzen dugu, ez da? Bai, guere, bai, noski. Pasaren igandeko estropada ere telebistan ikusi genuen, eta benetan jendeare arrauntzaleak ere gogotxu daude.
eta espero dugu espektakulu hona izatea urtengoan ere. Ba, Irukote, eskerrik asko benetan etortzeagatik, sorterik onena opa dizuegu, inolako zalantzarik gabe, eta ea datorren urtean edo denboraldi amaieran berriz ere etortzen zareten bandera garrantzitsu batzuk astintzera. Oso ondo. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko eta